Vale, gaur hasiko gaz, polibanazeko klase batetik. Hasingo gaz, bale? Eta joango naiz esaten posturak eta hori dana... Vale, orduan. Sorbalda zabali, belarrizetatik urri, bizkarra luzatzen, urdisa pizka barrura sartuta, belaunak orkatien gainean. Eta poliki-poliki, eta bota. Jarraiki begira diakin eskuai. Bi poliki, bat. Bi, hirugarrena ondia eskata, hirugarrena polikitxo, bat. Bi, luzetu. Zabaldu belauna, mantendu beti hor, bere orkatilean gainean. Vale, eta aldatu, oin goitxi, eta begiratu joztu eskuai. Bueno, hau izan da taitxi, eta oin hurrengoa izango da yoga. Yogako saludo del sol. Eskat aldatu. Hartu, eta luzetu gora, eta atzena kontuz lumbarekin. Eta botatzen, bera. Hartu lagaburua jauzitza, eta botatzen eskuma atzera, mokorra bera, belauna orkatilean gainera. Bestia bebai atzera, gorpuak aldo zuen neurrixean lurrer utzetatik, ipurditxi gor utzalde bairian, eta etorri poliki-poliki, ipini zeike belaunak lurriak bebai, edo ez, sorbaldak eskuturren gainean, trepia pixka barruan, eta goiaz zeizten poliki-poliki, ukolonduak atzerut, eta gora sorbaldak atzera, kontuz hemen lumbarekin, herniak, atzera kaitxerakota. Gogora eta luzetu. Flexiono belaun bixak, eta ekarri hanka bat aurrera. Eko bezala, bai? Eta besti, apoiatzeke lurriak atzeko belauna, eta atzera, mantendu sorbaldak behian, mokorra berutz, karri aurrera, eta atzeko hankia aurrera. Gogora hartzen, eta botatzen,
eskerran, eta gauza berdina ingo bonek. Atzera eskuma, lusatu, eta poliki-poliki, etorri aurrera, belauna lurrian edo ez, trikia pixkagarruan botatzen behera, hartzen digu. Eta botatzen, estiramiento del perro. Hortuan urrein ipurritxik goruz, ekarri eskerra aurrera, belauna lurrian edo altzauta, berdina, lerin duen bezelan edo belauna lurretik altzauta. Atzeko hanki aurrera, lagun jauzten, eta poliki-poliki, gora, atzera, eta bera poliki-poliki, berriro goza berdina eskuma atzera, mokorra beti, eskerra atzera, eta lusatu atzekalde dana, poliki-poliki aurrera, eta behera, gora, eta gora, lesiona belan bixak, eta ekarri aurrera, gabizankak txandaka. Belauna lurrian edo lurrian ipintzeke, atzera, aurrera, eta atzeko hankia aurrera. Poliki-poliki, gora, eta atzera. Oazen bera berriz, eskerra atzera, eskuma atzera, eta gelditzen gazen. Hurrengo abestixa, bebai izango da yoga eta azten gazen bendik. Orduan, flexionau bixak eta eskerra aurrera, mokorra bera, eta barkatu. Hemendik aurrera lehenengo, eta bera, golonduak atzera, eta gora. Poliki-poliki, atzera, ekarri eskerra, aurrera. Belauna lurrian ipinitxa edo ipinibarik, atzera, eta atzeko hankia, aurrera, unigotzen gora, atzera bezua bota, urbaldak atzera, tira eskuetatik beruz, eta poliki-poliki, lesiona bizkarra, bera jaizten, hankak banan, edo bixak batera, estiramiento del perrora. Lusatu, eta igo eskuma, gora, flexiona belauna atzera, ekarri hori aurrera, ondako jota hankazpidana, igo beso berdina gora, eta bajatu bera. Gogorra izaitzen bajatu, atzeko hankia lurria. Berdina bestiak, igo hankia zuzen gora, flexiona belauna, eta ekarri aurrera. Pinizeke, atzeko belauna lurria, bale? Orduan izango zan, berdina. Mantendu sorbalda belarresietatik urriz, eta oinguan atzeko hankia aurrera. Unigotzen gora bezuak, gora eta atzera. Lehen bezala, atzera, sorbaldak atzera bera, tira eskuetatik bera, eta poliki-poliki, lesionau. Laga burua jauzitxa, tentzio bali lekuan, hanka banan, edo bisa batera, oningo banan. Igo berriro eskuma, gauza berdina da, Flexionau, belauna bultza belaunari atzerutz, aldozuen neurrixan, eta ekarri aurrera. Antzeko belauna lurrian edo altzauta, igo bezua gora, bajatu bera, eta aurreko hanka hori atzeru. Luzetu, beti hartu, eta poliki-poliki botatzen, arnazketa konstiente batekin. Beste hankiakin berdina, karri aurrera, igo bezua gora, ez hauzian bene, gora, vale? Sorbalda beti belarritxik urri. Karri, atzeko hanki aurrera, eta poliki-poliki, gora, vale. Urrengo
Horrengo abestia izango da, hankak lantzeko, guerreros esaten jako. Orduan ipiniko hanka bat, ara begira, eta beste hau, aurrera. Bisa, hau luzatuta, hau flexionauta, beti bezala bere orkatinean gainean. Beti, bizkarrezurra luzetzen, sorbaldak atzian, belarrizketatik urrin, zabalduko bezuak, gurutzen. Zenbat eta gehiago bajatu, orduan eta intensuagoa eta aurrerez. Zetzen luzetzen, eskuotatik urrin, mantenu erdixan pixua, hartu eta bota, sorbaldak okorrak aurrera begira, eta guazen. Urrin, diagonalian eskua, beste bezua jarraitzen dut luzetuta sorbaldan altuera. Guazen beste kaldera, linean gortu izana, hartu, eta bota, atrugia pixkat batuan, edo gelditzen gainen, edo bestela, hemendik, gora, eta zabaldu. Hartu, bota, poliki, bela horretatik gainean, gorputan alineauta, eta aldatu. Beste kaldera, lehenengo aldatu dugu hanka, berriz be, mokorra, sorbaldak aurrera begira, sorbalda belarrizketatik urrin, luzetu. Diagonalia, baina mantendu berauna orkatilean gainean. Eta aldatu. Diagonalia. Zetu bendipe bai, bendipe bai. Eta aldatu. Agora berriro, bota, retiratu gol, hartu, bota. Beste kaldera aldatu hankak. Ez itxi bela ona, bale, hola itxen. Zabaldu, mantendu zabaldu. Horrengo abestia bai, izango da yoga. Hanka bat alde batera, bestia aurrera, bezua gurutzian, sorbalda beina, karako motorra, bakoitzak aldo zuen eraino bajatu, baina mantendu alineauta bezu gixak, sorbaldak atzian, belarrizketatik urrin. Ezin indarrek eskuak hankian kontra. Hartu eta bota izia, aldatzen dut, atzera bezua, bota sorbalda atzera. Hartu, bota poliki. Beste da, lesionoko eta aurreko belanda, joango aurrezo hau atzera, poliki, punto fijo bateri begira, pagonez atzeko hankia gora igotzen, aldo zuena, mantendu alineauta bezbizak, zabalduta gorputza. Nere kasuan estilon du.
zigo behira. Nahi daukan ekipo horrek. Ekilibrio dagoela. Ondo bat zigotzen azeko handia. Poliki. Gorputza zabalduta. Bi besuak alineauta. Hankazpitza saiatu relajatzen. Zizkuntu. Aldatzen dut. Jartzen bera. Heldu atzetik. Heldu bera. Ligotzen aurreko handia. Eta joan duzaltzen. Sentadilla batendetik, ikurdixa atzerun, ez ezkeitu kurba lumbara, belaunak, egon blaukelako orkatinen gainean eta ez hola. Vale? Belaunak, orkatinen gainean, kurba lumbara, bakutza dutune respetatzen, eta gana bizkar dana linea. Gana lineutan. Gata behian, hartu. Eta... Vale, eta hori ekilibrioko hurrengo abestixa ekilibrio balantzeko. Hasiko naiz eskumakin, gogora, heldu, gerturatu gorputzen zistarra, diko bezala, luzetu, burutik eta tiretxe dutzuen, sormaldak antzerut, berak sentatu burrin, hartu eta bota, poliki. Ondo hasiko naiz zabaltzen handia, eta besua, eta berdina, luzetu. Ekarriko besua aurrerut, gora belanda, urrin eskua, punto fijo bateri begira, luzatzen besua, santia bakatu, eta eskubixetatik bere alde tira, eta poliki, joan geizten hankia duera, eta berdina bestiakin, karriko zerut. Ekartzen besua aurrero, honi gotzen dela gorut, egia bizkat sartu ardura, dominalak aktibatzeko, lagunduko zuetan ekilibrioan bebai, usatu, atzeko handia. Eta bera, hori da, berdina, bainoi, horretuko bizkarra. Zabaldu. Atzera, eskatazkarra duro. Gora. Usatu. Saiatu mantentzen relajantzak pastilla, kontua. Atatu. Berdina honekin. Borobilu bizkarra.
igotzen. Poliki. Eizten besuak, bultzatzen dut. Zabaldu aurrekaldera. Eta joan geizten poliki, oinaz pixka lurrera eta besuak. Vale, pues honekin gaurko hau izan dudan dana. Eta joango gazen beste egun baten, pixkat luzetze aldera, beste abesti batzu sartuko ditut. Vale? Bueno, pues espero dut...